Ene itzultzaile eta interprete jardunean, mugaren alde bateko eta besteko euskaldunek elkar uler dezatenan egiten dut. Eta usu arazoa ez da hizkuntzarena izaten, baizik eta Frantziak eta Espainiak inposatzen dizkiguten bi sistema administratibo politikoek eragiten dituzten gure arteko arrostasuna eta elkarrekin lan egiteko eta bizitzeko trabai jasangaitzak. Orduan, mugaz gaindiko harremanetan petatxuak sartzen ibiltzeko ordez, segur naiz Euskal Errepublikak independentziaren bidetik arazo guzti horiek konponduko dituela. Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes.